Kotxeen klaksonak, metroaren burrumba, tomeketan ere izten ez duten denen iragarkiak, esplotatuak diren autonomo faltzuen ekeatzak. Dena eskura dugu gazte hiritarrok, dena eskura baina eskurik ezeltzeko. Munduko hiritar nahi gaituzte, munduko kaleetatik kalik eta gehien aldentzeko. Heldulekuri gabe gabiltza, galduta, komunitaterik gabe, bakarrik. Estatu Batuar abeslari multimilionario batekin identifikatuta sentitzea arbuiatuz, baina gure pareko gazteari ere muzin eginez. Baldoz artean ezin atera gabiltza, ateratzeko nairi gabe agian. Ulertu ezinik, 5 atzamarrek osatutako ukabiaren arrakala, atzamar bakoitzak bere aldetik egindakoa baino askoz sakonagoa izango dela beti. Individualismoak bizi gaitu, merkatuko individuo nahi gaituztelako. Azken finean, erabilgarritasuna da importanteena. Etekina, nola eta zertarako. Ez omen dugu nahi besterik. Euskarriak behar ditugu non oratu jakiteko, heldulekuak behar ditugu ahalik eta indartsuen hasteko. Komunitatea behar dugu batera aurrera egiteko.